egonkortasun plana onartu zen uztailetikan, eta bertan jasotzen ziren herritarren abialotuz egin zen parte hartze prozesuaren ondoren jasotzen zen baitare bertan herritarrek egindako eskaera. Eskaera horien artean zan hiribusaren edo garraio publikoaren berritzea, bai elbarrituentzako egokitzea eta bai ibilbideak eta baitare egokitzea gaur egungo auzo berrietara eta beharretara. Horri hartuta egin genion alde batetik ibilbideak moldatu eta esan behar dugu gaur egun moldaketa horietan ibilbide Olagain auzora igotzen dela eta baita ere Doktor Urzitik ere sartzen dela, ulertutare bai auzo horietan geroz eta adindu jende gehiago bizi dela eta oso aldapatsua direnez, hortikan sartu dugu hiribusa. Pienso que tiene un detector, ¿no?